Tak. Tak. Agar. Aerodinamiko. Tak. Tak. Txapa. Txapa nola ez, txapa. Tak. Bazpare. Jarri beharra dao. Txapare bai. Tak. Hala. Tak. Prest. Loitzune! Ya está. ¿Ara? Ya está prest, libre. ¡Ay! ¡Taca, taca, taca, taca! ¡Ay, eguna iritsia! A ver, prest, zauden? Bai, ekarri ditut, esan zen iran, ez da? Banderolak. Ekarri ditut, bueno, aurkitu ditu den... Ah, banderolak ineto noiztea. Bai, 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 noski, noski. Orduan, atea, ba? Hemen do. A ver, tori. A ver. Hau... Ah, errauste egikua. Bai, arra, Ramoni. Bai, bai, nola ez. Ui, hau... Ramoni, tau? Ba, zeudena... Togi, hau... Hau, oza, polita, polita, ez? Oza, zan dut, jo, ba, ez dak itxaron, eh? Ola, eta hola jungo, ez? Oza, hau... Togi heldu hortik, oi, oi, hola. Hau? Hola, hola, ez? Ongi etorri gure... Gure esku, femini... Desta, ez, hola, ez, jute, gira. Ramoni. Bai, ze. Gutxi ekarrituzu. Gutxi, bon. Ezta? Eta git, baten batek, baten bat faltako zaizu, igual, igual. Amoni eta muskarien lagunen talde aztu intzain. Ai... Amon, Bai, nola... Amanita muskarien? Amanita, amanita muskarien taldea. Kago, perretxe, ara... zehaz, ipotxeak eta... Zakizu zenbat desjabetzea idean jasaten, talde bada hola, gorra potxak eta manita muskariak eta ez dute karri da, ez dute izte. Ahi ba, dezer pena. Denak daude. Ta ze izango gueo haini potxak, eh? Ai, eta hain minu ingoia, amanitan aldeko taldekoak eta... Beira ba, Ramoni, igual utzin barko dezu ez, baten bateo, o denak igual, ze bezala amanita... Bai, porque hor denak zeuden amanita muskarian... Gure esku dago, independentzia, libre, aske... Aske, Josuz, ez, Juan, ongi etorri... Alde, utzi, bakean, denak egarrituzu? Amanita, tintorinak handa, etxara... Ai... Ze pena. Hola ez, inor mindu gabe, ez du inor mindu nahi. Ai, ze pena... Bueno... Bueno, Ramoni, venga, utzi trapuak, oi trapuak ez. Trapuak ez, ez, aizu, ne. Banderak. Eta, ala, guazen, venga, berotzea, ba. Aerodinamika etorri bartzenean, Ramoni, aerodinamika. Da, zer da hau, makilakin. Zan izun ba makilakin ez, eh? Ez, tiki, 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 bila. Petua, petua karri zu. Ostra, bai, bai, bai. Petua, petua, bai. Txain, eh? Aien, eh? Hau urdurit. Esta, venga, venga, rest. Petua, bai, zure. Bueno. Oi, oi. Haze peto, eh? Peto, peto, petua, eh? Gazteiztik anikusiko, eh? Bai. Ala. Venga, berotzea. Ai, badator, badator! Venga! Tipita, pati! Ta! Aerodinamika, aerodinamika! Hola! Hola, hola, hola! Venga, Ramoni! Ja, pasen! Ba, bi! Venga, Ramoni! Ja, venga! Mira, aerodinamikoa horrek gai! Ah, bai? Orde, venga! Hemen pro. Hau ebakite, hau ebakite. Hemen pro daude. Venga, berotzeko... Hola, ez, tiro jagero. Venga, bestia, andantza. Venga, dena, jakingo ez behar. Altza eskerreko. Altza eskerreko, besoa. Klika! Klika! Horain altza eskubikoa. Klika! Klika! Horain altza eskerrekoa. Klika! Klika! Horain altza eskubikoa. Klika! Nola da, Fermi, nola da! ¡Gure rimo! ¡Viene la furgo! ¡Que viene la furgo! ¡Que viene es! ¡Que viene es! ¡Ay, ay! ¡Se urduri! ¡Se urduri! ¡Oh! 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 ¡La furgoneta! ¡Vos! ¡Vi! ¡Vos! ¡Sei! ¡Amaika! ¡Ama vos! Venga, Korrika! Venga, preparado! Venga! Venga, Korrika! Venga! Apatxako! Venga, Korrika!
Opa, opa! Oi, jendia, oi, jendia! Hola, Ramoni! Oi, jendia! Pasaite egute, Ramoni, pasaite egute! Zain deu kilometroa! Nola in deu kilometroa? In deu! In deu kilometroa! Umia pasatzen ari zain! Umia, umia, guen! Zankadila, jarri umiai! Zankadila! Hombre! Xa! Aintzune, ezin du gehiago! Ezin du! Er! Ambulantzia! Segi, segi, ezin du! Ambulantzia, nundo! Aintzune! Xa! Eta furgoneta! Ai, ama, Ramoni nola jungo geha! Gu korrika, korrika! Aintzune, eontzatzea gelitzea! Aintzune! Ze? La dia, ondo! Ondo la dia! Ake dia! Furgonet! Hau ez! Ramoni, hau ez! Bai, bai, furgoneta! Hau ez, Ramoni, hau ez! Ramoni, hoi ez! Hoi ez da furgoneta? Furgoneta da! Furgoneta da! Ze irabazi dizutelako, ez da? Nire nago iritsi daizelako, ez? Horregatik etzen du nik utu nahi, ez? Nik hartu etelako lehenengo. Jare, Loitzune, ze morro, nire ikasiak! Jasta, jaina zen itxiko, eh? Gazteizea, oain! Za, furgoneta ikutezula, handiakoa, handiakoa! Pues, bagaukua, del dia, ze zera izu, ba? Atzokoa ikuti behar aldeu! Ostras! Dio! Nila, nila ezin dut. Venga, Loitzu! Loitzu! Venga! Venga, oendik bi egun dazkaxu korrik aiteko zu bakarri. Zindu ahi, eh? Loitzu! Venga, bakizu zai! Ben uste zaitutela! Eh? Ez, korrika! Ezin oi! Loitzu, elkarrekin! Bat, denok bat! Batzuk bat, eta bat nik! Hauen, soz, ezin ditu bakarrik utzi, ezin ditu bakarrik utzi. Zerrako esan ezen korrikan prestatzen zuki! Niko ba, niko ba! Urrak urteak orduan berriz ez? Urrak urtean ez, bi urte itxen baitu! Baina nekin, Ikusiko deu, hoi bai, egunero entrenatzen! Egunero entrenatu, eta hobetze baizu orduan bai! Hobetu, zaka, bi urte itxen baitu! Urrengo egunean igual goni gabe, hola! Xortetan ateako naiz! Ateako naik ino korrizean! Hola, Antzu? Denma. Beste furgoneta! Furgoneta! Hemendik bi urte arte. Bai. Adio. Adio. Kukula! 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 Ikutu leu!